www.radiogorgia.info. Gaur bildu gara hemen, Nupeko atzeko plazan, selektibitatearen aurka, ez gauderako ado sistemak ezartzen dizkigun minimo hauekin, egon bargarik gazten batxilergo osoa azterketa pasatzen, etxeko lanak egiten, gero froga batean gure etorkizuna kolokan jartzeko eta gaizki ateratzen baldin bazaigu miseriara kondenatzeko. Beraz, gu selektibitatearen aurrean eta hezkuntza sistema kapitalistaren aurrean ezezkoa ematen diogu eta ez gara isilik geratuko injustizia hauen aurrean.